Xabi Ortuzar aukeratu du Gusanek maiatzean egingo diren udal hauteskundetarako zerrendaburu gisa. Azken legealdi honetan irabazitako esperientziari esker herriak behar duen aldaketa gidatzeko prest daudela esan du Ortuzarrek. Azken 4 urteetan Gusan taldearen bozeramailea izan da Bermeoko udalean eta batzorde eta sail guztietan parte hartzeko aukera izan du. Ortuzarren esanetan, oposizio konstruktiboa egiten saiatu dira, tinko euren usteetan, baina beti herriaren alde arraun egiteko prest. Hurrengo legealdiari begira, Gusan taldeak izango duen helburu nagusia udalak eskaintzen dituen zerbitzu eta baliabideak balioan jartzea izango da. Udala kalera atera nahi dute, kale eta osoetara hurbilduz. Herritarrekin kontaktu zuzena izatea lehentasuna da Gusanen hautagaiarentzat. Azken 4 urteetan egindako lanaren balantzea egin du baita ere Xabier Ortuzarrek. Hasiera zaila izan zen arren, apurka-apurka helburuak betetzen joan direla azpimarratu du Ortuzarrek. Gusanen helburu nagusietako bat herriko bizitza politikoan normalizatzea izan da. Hauteskundeetara aurkeztea erabaki zutenean, legealdi gogorretatik zetozen eta herrian 3. aukera politiko bat egoteak kooperazioari eta kontsentsuari aukerak irekiko zizkiola uste zutela gogoratu du Ortuzarrek. Eta horrela gertatu dela eta irakurketa egokia egin zutela azpimarratu du. Alderdi ezberdinen arteko akordioak ohikoak bihurtu direla azaldu du Gusanek. Urte hauetan, ikasitakoarekin berme hori merezi duen bultzakada emateko proposamen berriak landuko dituztela esan du Ortuzarrek.